ez, Palestina... barkatu. Palestina, badakizue. Ados, gure kontu galtzen dira, azento kontuak. Tokikoa, noski baietz. Tira, ez dizuegu gauza berririk kontatuko, ez da, pilpilean dago kontua, eta badirudi, Palestinako aginte nazionala ere ez dela libratuko, Mahmoud Abbasen dimisio ere eskatu dutelako azken orduotan, Ramalako irudiak ziren horiek, baina tira, Zisjordanian ere gaztein baten heriotzaren berri izan dugu, ari baitira aurre egiten, badakizue hortzetaraino, armatuta doazen tropa israeldarrei. Azenolako nahaste borrastea, atzera bueltarik izango ote du guzti honek, eta iragarpena ere bai. Aizue, gauzak dauden puntuan ikusita, aurrerantzean, konplexutasuna, geopolitika, ea non kokatuko dugun baita Euskal Herriare guzti honetan. Borrelnitz batzuk ekarriko dizkizuegu izan ere egunotan, hainbeste adierazpen kritikak izan dira, bati, besteari, nahikoa ez ote den deitoratu, ez ote zaion Israeli behar adinako exigentziarik egin, Borrell jaunaren hitz hauek edonola ere Euskal Herriarekin lotura egiteko aukera ematen digute, noski baietz? ¿En qué lamentar una tragedia me quita fuerza moral para lamentar otra? Demoraren makinan egindako adierazpenak dira hauek, gaur egungoak, ez dakigu ondo nora garamatzan Borrellek? La fuerza moral para condenar algo la tengo si condeno otra cosa igual cuando ha sido hecho en otro lugar por otra gente quizás más cercana a mí. Bate, baina gehiagok esango duzuken, azenolako detailea, lasa eta zabala desagrarazi, torturatu eta erail ondoren desagrarazi zituztenetik, 4 hamarkada bete diren honetan, gerra zikinak, alderdi sozialistak dira erantzunkizun guzti hauek airean segitzen dute, eta gerra krimenak egunotan ikusten ditugun hauek ere bai, beraz, batera zein bestera, alderatzeak hasi ezkero, garai ezberdinek badute lotura zuzena bai, ez bakarrik kondena kontuetan. Tira, guzti honek izango ote du aterabiderik, edo fantasia hutsa izango da, ekialde hurbilean honezkero presiopeko heltze zena lehertuta, normalizaziorik etorriko ote da, tira, hori ere ikusteke izango dena. And you know what? Let's for a minute imagine a world without Hamas. Right. What will this world look like? Let's give this word a name, and let's name this word the West Bank. Hamas has absolutely no control in the West Bank, and since the beginning of this year, only through August, 37 Palestinian kids were killed. No music festival, no paragliding, no Hamas. Bat baina gehiagorentzako akaso ezaguna ez ezaguna izango da, Basin Youssef, baina esango dizuegu Egiptoko telebista izarra badela, umore politikoan aski ezaguna, eta antza denez, itzuleran behintzat bada, askorentzat behintzat, nobedade gisa gainera, Ane Irazabal Berrin, gabon. Kaixo. Eta ikusi berri dugun esango dugu gag horrek asko esaten du. Hamasik ez dagoen tokietan ere antzerako sarraskiak ikusteko aukera esango dugu. Bai, Basin Youssef oso komiko famatua da Egipton, eta 2014ko estatu kolpearen ostean, militarren estatu kolpearen ostean estatu batuetara ihes egin behar izan zuen, eta orduan palestinar batekin eskonduta dago, eta horregatik deitu zioten saio honetara, ez. Eta berak oso modu sarkastikoan eta ironikoan esaten duena da, azken asteetan erru guztiak Hamasi egozten dizkietenei abisatzen die gatazka honen sustraiak oso sakonak direla, eta nazioarteko legediaren arabera Hamasek agintzen ez duen Zisjordania okupatuan ere palestinarrak akabatu egin dituztela sistematikoki.
Hau da, eta ez bakarrik hori atxiloketa arbitrarioak, juduen indarkeria ez, eta orduan berak nahi zuena zen pixka eta atentzioa Zisjordaniara eraman, eta esan, hau ez da bakarrik Hamasen aurkako gerra, hau askoz ere sakonagoa da. Sakontasun horretan konplexutasuna ere agerikoa da, akaso komunitate judua bera ere momentu honetan bat baina gehiagoren begi puntuan egon daitekeelako, batetik ikusi ahal izan dugu Kapitolioa bera berriz ere nolabait okupatuta oso bestelako estiloan izan dela, oraingo honetan emakumezkoak izan dira gehiengo protesta horretan parte hartu dutenak eta oso bestelako protesta simbolikoa izan da, hori estatu batuetan ikusi duguna, New Yorkeko komunitate judua gainera apostu handia egin du, baina badirudi munduan hainbat tokitan arriskuan ere egon daitezkela, ikusi dugu sare sozialetan nola aipatu duzun oso argi jokatu behar dela, Daviden Izarrarekin seinalatzen ibiltzea eta sinagogak azken orduotan, esate baterako Alemanian erasotzeak marra gorri larri bat zapaltzera garamatzala. Bai, hemen Alemanian ikusten ari garena da pixka bat dena nahasten ari dela, ez? Eta azken egunetan, juduen kontrako erasoen gorakada bat ikusten ari gara. Alde batetik, duela 2 egun Berlin erdiguneko sinagoga bati 2 koktel molotov bota zizkiotelako, eta beste hainbat kultura etxe judu agertu direlako Daviden Izarrarekin seinalatuta. Orduan, ikusten ari garena da alde batetik, Alemaniako klase politikoak bere babes osoa erakutsi diola Israeli, inolako komarik gabe, nik uste dut ia herrialde bakarrenetakoa dela alderdi politiko guztiek nolabait diskurtso bera babesten dutela. Olaf Scholzek esan du holokaustoak asko baldintzatzen duela eta gertatutakoaren, historikoki gertatutakoaren ondorio zaien egin beharra dela Israel babestea eta Israelen segurtasuna estatu afera badela Alemaniarentzat eta beste alde batetik nola gobernua ari den debekatzen Palestinaren aurkako manifestazioak. Batez ere elkarteratzeak eta Palestinako bandera eramaten dutenak identifikatzen eta atxilotzen. Giro oso nahastuta dago Alemaniak daukan historia beltzonen ondorioz eta nola baldintzatzen duen horrek gatazka honen inguruko, ez dakit nola esan ez, jarrera edo iritzia. Horra aipatu duzu, Scholz berak txio baten ere nola adierazten zuen samina, baina badirudi samin hori Israelgo biktimei zuzenean heltzen zaiela soilik, badirudi ikusi nahi ezin bat badagoela, alde batetik estatu batuetako politikari nolabait egozten die hainbatek finantzak eta kontuak, edota egon daitezkela komunitate ultrarreligiosoak Israeldar herriari nolabaiteko mandato divino bat ematen diona, baina badirudi Alemanian zor historiko bat badagoela eta inorrez dela ausartzen klase politikoan behintzat urrats hori ematera. Deigarria da, aipatu duzun bezalaxe, beste estatuetan, badirudi ezkerreko zein eskuineko alderdien edo liberalen arteko bereizketa hori oso nabaria dela, Alemanian ez zirrikituren bat ikus daiteke? Badaude kritikak, azken egunetan ikusten ari gara adierazpen askatasunaren, ia Alemanian adierazpen askatasuna sakrosantua da eta ia hori pixka bat kolokan dagoen, arriskuan dagoen, ez? Alde batetik, Palestinaren aldeko manifestazioak debekatzen ari direlako, nolabait esaten Palestinaren aldeko mugimendua Hamasekin alderatuz. Palestinar ikurra bera, bandera bera, kasi debekatuta dagoela dirudi, hori oso deigarria da, bandera edo ikurra ofizial bat dela esan genezake gainera. Bai, atzo adibidez, noiko lehen egon ziren manifestazioetan, Palestinako bandera zeramaten manifestariak identifikatu zituzten, ez? Eta gero badago esaten ari nintzen adierazpen askatasunaren kontua. Adibidez, Frankfurteko nazioarteko liburu azoka ireki berria da, eta Adania Shibli poeta eta idazle palestinarrari sari bat eman behar zioten, eta antolatzaileek erabaki dute sari hori atzeratzea. Hau da, ekitaldia atzeratzea behin-behinean, ez dakigu noiz arte, ez? Eta askorentzat hori zentsura ekintza bada, eta nolabait erakusten du berriz ere Alemania ez dela gai gauzak desberdintzeko, eta agian kontu hau
handiagi datorkiola, bai, hitz egin dugunez, erru historiko horren ondorioz. Bien bitartean, Donolare, Alemanian giro benetan berezia antzematen da, aipatu du gainera, sinagoga baten lehen eraso hori behintzat publiko egin den lehen eraso hori ere mai gainean badagoela, ikusteke beraz, guzti honek bola honek zenolako tamaina ardezakeen, bien bitartean, eren egun izandako eraso edo sarraski handi horren irudiak segitzen dute lehen lerroan. Aipatu dugu egunotan, batzutan irudi gogorrak behin eta berriz ikuste horrek azala gogortu diezagukela, baina egia da, halako irudiek samina berezik eragiten segitzen dutela. Ikus dezagun segundu batzu baina ez dira, baina aurrak dira guzti honen biktima handi, argi eta garbi. خلص الفصل الحين خلص يا عم خلص خلص أين معاك ماشي خلص أنت بطل Batzuk ez dute genozidio hitza gogoko, akaso gehiegi izango ote da, baina tira, Bilboren tamaina duen eremu batean, zertxo bat gehiago, baina pilatuta bizi den jendetzaren gainean bombak aritzea, are gehiago, babes bila joan den, eta zauritu ugari dagoen ospitale batean alako lerketa bat izatea, badirudi oraindik ere, Bidenek berak bandoak aipatu zituen, ez? Honezkero Hamas ere ez zuen aipatzen, Estatu Batuetako pelikula txar askotako, ez? Gaizto eta honen arteko ez dakite filme bat edo zientzia fikzioa izango bailitzan, ikerketa objektibo independenterik ez dakigu izango ote den, baina inor gutxik jartzen du zalantzan israeldarrak daudela honen atzean, edo gutxienez ere egoera hau israeldarrek teinkatutakoa badela halako bombaketa arbitrarioak gauzatuaz. Bai, argi dagoena da, hemen eskatzen dena, azken finean da, utzi diezagutela, hau da nazioarteko kazetariei, eta Gazan dauden kazetariei, bombardaketarik gabe ikerketa bat egiten. Eta ongi demostratzen zer izan zen eta zer gertatu zen, ze bestela zalantza beti egongo da hor, historikoki zalantza hori hor geratuko da, ez? Eta orduan, bazkenean ikertzaileek, gaian oso espezializatuta dauden ikertzaileek eta korrespontxal askok eta kazetariek eskatzen dutena da, ikerketa independente bat dena ondo argitu dadin. Argi dagoena da, sistematikoki ari direla nazio batuen erakundeen eskolak bombardatzen, ez da lehen aldia ospitaleak ere erasoak jasatzen dituztena, atzo bertan oraindik ere ogia egiten jarraitzen zuen okindegi handi bat bombardatu zuen Israelek, horrek dakartzan guztiarekin, erregailu gabe geratzen ari dira, erregairi gabe geratzen ari dira ospitaleak, ez dakit gogoan daukat, Gazan izan aldietan, inkubagailuetan dauden umeak, edo ez dakit medikamentu edo sendagai onkologikoak behar dituztenak, ez dago edateko hurik, orduan. Hori guztia, azkenean, orduak pasatzen diren heinean gero eta okerragoa da, eta ez dakiguna da, noiz arte estutu edo ito nahi duen Israelek zentzu hortan Gazako populazioa. Nazio Batuen erakundak ere baditu, bere organismo propioak nolabait Palestinako errefuxiatuei laguntza emateko, ze ohiko bizitoki duten milioika edo ehunka milaka lagun hauek errefuxiatu edo babesgabe edo giza laguntzaren mende bizi diren komunitate erraldoi batetaz ari gara. Ondo aipatu duzun bezalaxe, gainera bertatik igarotzeko lanean aritu zareten kazetariok, jakin badakizue, ondo aski, urzikina edaten ari direla une honetan, ez baldin bada itsasoko ura nolabait erabiltzen, ez dagoela anestesiarik, nahikoa botikarik, eta egoera benetan muturrekoa gertatzen ari dela, akaso, ez dakit, zuek ere, zuen dagoeneko personalki ikutzen duen kontu bada. Bueno, zinezkoa da ez ikutzea, ez? Nik esan nuke iristen ari diren irudiekin, eta nik esango nuke Palestinako kazetariek izugarrizko eguntoko lana egiten ari direla. Ze oso zaila da gerra bat kontatzea, kontuan izan da zure familia arriskoen dagoela. Ez bakarrik zu, nik uste dut haien
arriskua bigarren maila batera pasatzen dela hein handi batean, baina zuk bombardaketak egunero kontatzea, edo ospitaletan bizi den egoera, astez aste kontatzea, jakinda, zuk maite dituzun pertsonak arriskuan daudela, edo ihes egin behar izan dutela, edo zure etxea bombardatu dutela, edo zure amarena, edo zure senitartekoena, oso gogorra da. Eta egundoko lana egiten ari dira, benetan han gertatzen ari dira kontatzeko, ze ez dago beste modurik. Nazioarteko kazetariak ezin dira barrura sartu, ez? Orduan, iristen ari diren irudiak izugarriak dira. Atzo kontatzen zuten Al-Shifa ospital nagusiko medikuek zein gogorra den zaurituta dauden umeekin egotea jakinda ume horiek umezurtz geratu direla eta horien inguruan ez dagoela inor. Bakarrik daude, ez? Eta nola medikuek erabaki duten bertan geratu eta haiekin egon. Eta Gazako gizarte zibilak eta batez ere osasun langileek egiten duten lana izugarria izaten ari dela. Eta oso baldintza gogorretan. Datozen egunak erabakigarriak izango dira, mundu mailako potentzia batzuk akaso orain arte nahiko modu apalean, eskutuagoan, sukalde lana izango dela zalantzarik ez dugu. Nolabaiteko eskema bat egiteko aukerarik badugu, Iranek nahiko mezu argiak eman dituelako, mundu musulmana ere altxaldi baten atarian egon daitekeelako, segurtasun alertan bizi gara, baita Euskal Herrian ere, bai Frantzia zein Espainia alerta egoran daudelako, ze eszenatokiren atarian gaudean? Begira, oso zaila da jakitea norantzkoa zen. Bazirudien, ospitaleko erasoaren aurretik, egunak pasatzen ziren heinean, lur inbasio baten aukera ozten zijoala. Hasiera baten Israelek erabaki zuelako, lehen egunetan ez egitea, itxarotea, eta egunak pasatzen ziren heinean, askok esaten zuten, horrek esan nahi du, agian inbasio bat egoten baldin bada mugatua izango dela, edo agian ez dela izango. Ospitaleko alajliko sarraskiak pixkat den aldatu du, eszenatokia gertoki politiko guztiak aldatu du, eta egoera hain da aldakorra oso zaila dela, hemendik eta bihar arte zer gerta daitekeen aurre ikustea. Argi dagoena da, nolabait sueten bat, egon dadin, presioa egiteko herrialde bakarra Amerikako Estatu Batuak direla, edo Israeli presio egiteko gai diren bakarrak, ez? Eta atzo Bidenen bizitak ez zuen inolako esperantzarik utzi testuinguru horretan. Ikusi beharko da ere, Hizbola eta Iran ze puntutaraino sartu nahi diren gerra handiago batean. Eta hori oraindik ez dago argi. Eta ez daukat inolako esperantzarik aldi berean ondoko herrialde arabiarrengan, hau da Jordanian, Egipton. Egia da Palestinarek ez dutela Egiptora joan nahi, ze Egiptora ihes egitek ekarri nahi du ekar lezake beste nakba bat, eta aukerarik ez izatea berriz ere Palestinara itzultzeko, eta Egiptok ere esan du hori ez duela nahi. Eta Jordaniak ere argi utzi du. Eta oso faltsua izan da herrialde arabiarrek azken urteetan Palestinari erakutsi dioten elkartasuna, ez da, ze hitzez bai, baina gero behar zenean, benetan laguntza bat behar zenean ez dute inolako elkartasunik erakutsi, orduan mediazio minimo bat egin dezakete, baina ez dut uste datozen egunetan onerako aldaketa handirik ikusiko dugunik, baina esan dugun bezala oso aldakorra izaten ari da dena. Tira, atarikoan nahi epatzen genuen, guzti hau aintzat hartuta, beltza bada panorama, Ameriketako Estatu Batuek giltza dutela. Egunotan ez da oso argi geratu giltza ez ote duten israeldarrek etxe zuriak Israelen baino, hori ere nik uste dute izan dela, egunotako irakaspen bat, Biden nahiko bakarrik ikusi dugulako, eta Netanyahuren oso meneko, beraz ikusteke, zenolako sukalde lana duten hor, gaur berriako portada horretan lerro buru ikusten genuen, fantasia ez ote den, guzti hau nolabait normalizatzeko bidean jartzea,
Asteburu honetan mobilizazio jendetsuak espero dira, baita Euskal Herrian bertan ere. Ezakit, nora eza bada nagusi, fantasia izango ote da orduan, gauza oberantza joatea, bintzat epe labur honetan. Ze kontua normalizazioa zer da? Nora itzuli beharko ginateke? Urriaren 6ko status quora, urriaren 6ko status quoak esan nahi du 2 milioi palestinar daudela Gazan blokeo batean bizitzen. Zer da, 1967ko mugetara itzultzea, baina hori ezinezkoa da, lurralde okupatuetan milaka kolono bizi direlako. Orduan, askok egun hauetan esaten dute, irtenbidea bi estatuen irtenbidea da, Palestinako estatu aldarrikatzea, baina hori pixkat baloiak kanpora botatzea da. Ze, errealitatea barrutik ezagutzen dugunok badakigu oso zaila dela Palestinako egoera nola dagoen ikusita. Eta azken urteetan eraiki dituzten koloniako kontuan izan da. Kolonoen presentzia lurralde okupatuetan, bai Zisjordanian, baita ekialdeko Jerusalemen, nola sor daiteke bi estatu? Gaza eta Zisjordania fisikoki deskonektatuta daude. Orduan, nik uste dut askotan, azken egunetan politikariak entzuten ditudanean esaten ez, bi estatuen irtenbidea Palestinako estatu aldarrikatzea da, nik uste dudala pixkat ardurak kanporatzea. Ze azkenean, heldutasunez heltzen badiogu gatazka honi konturatzen gara, oso konplikatua dela une honetan bi estatuen irtenbidera itzultzea. Ez gaude 1982an. Tira, eskema edo puzzle kontuak egiten hasita, benetan zaila da, hain zuzen ere, dagoeneko menderdi, baina gehiago arrastaka daraman gerra egoera honek, eta kolonizazio, esan dezagun, gaur egungo kolonizazio honek, baita digitala den kolonizazio prozesu batean ikusten delako Israelek bere marka guztiaren gainetik ezarri nahi duela, eta galtzaile esan dezagun sarraskitu batzuen atarian ez otera gara egongo. Bueno, tira, edo nola ere, jarraipena egiten saiatuko gara, eta zuregana joko dugu, tartea duzun guztitan Berlin aldera, zenolako garapena duen, eta batez ere zenolako eragina duen, baita mundu mailan ere, ez dugu gaztuko eta lurralde zabal eremu konkretu batean baina, geopolitikoki honek arrasto ere utziko digula, ze Ukrainaz bapatean ahaztu egin gara, ezta? Bai, Ukrainiaz eta beste hainbat gatazkez, ez? Sudanin gertatzen ari den garbiketa etnikoa adibidez. Bai, hori zoritxarrez beti gertatzen da, bai. Ederkiane, eskerrik asko, geurean izateagatik. Gero arte. Nafarra, ala egin egiten da. Eta izue, alako gai zaile pisutxu, ziur gara baina egunotan guzti honen berri ez duena, tira, akaso gauza interesgarriagoetan arituko delako, baina tira, egoera zaila honetatik ies egitea ez da erraza. Bestelako batzuk ekarriko dizkizuegu eta ikusi duzuen Nafarraziak zede montere izango ote da hau, dokumental baten estreinua. Gaur bertan, Iruñean, Hiriburu Zaharrean estreinatuko dena Golem Zinematan, eta zer dakar pantalla handira oraingo honetan. Badakizue, diaspora, euskal diaspora, Nafar izate hori nola eraikitzen da. Nafar jaiotzen dira nafarrak, Nafar egiten dira Nafarraziak. Dokumental honek horren berri dakar eta esandakoa. Gaur gauean izango da estreinua, Iruñean bertan, noski baietz. Me siento más navarra que muchos que son navarros. Zer da hemengoa izatea edo hangoa izatea? Sustraiak partaide sentimendua, loturak, odola, lurra maitatzea, batzuetan lurra gabe. El sentimiento navarro es difícil de explicar, es lo que sentimos y creo que lo sentimos los navarros y los que somos descendientes. Comen conejo, comen potro. ¿Comen conejo? Eta gaita, txistu eta danbolin erritmora dantzatu. Orduan, buruan zalantza bat sortzen zait. Nafarra jaio ala egin egiten da.
baskoak zuak dira eta nintzeko biako banaiz. Ekizu euskeraz? Endakaria izango bazina zer eingo zendu? Osasuntzea, osasuna, sustatzea. Estrategia ona ditugun, gauza batetik bestera jauzi egiteko, bukatze aldera. Egunotan albiste izan da, edabide guztietan gainera, Pasaiako badiako aro baten amaiera izango ote da, Lobato etxe okupatua honezkero desagerrarazi egin dutelako, ez da existitzen, bukatu da. Akaso bai, memorian geratuko da? Me sé la canción de esta peña, pero suena a tope de bien esta pedazo de rima que se hacen aquí encima. Pero esta es mejor la base, así que me graparé algo aquí para que le pase. Aquí en Lobato, improvisando rap guapo. Aquí en la vida de Legal, con estos dos mendas. El Legal está los platos rascando y yo estoy probando el terreno aquí en los platos, improvisándome algo que quede guapo sobre esta base. Menudo desfase, vendrá el gato. Ah, no, que el gato la palmó hace poco. Pobrecico, con lo algo me gustaba ese gatico. Halaxe, doinu batzuetatik bestera bagoaz eta gu geu ere bagoaz, hori bai, badakizue, asteburuan hemen izango duzuela kolpez kolpeko lantalde osoa eta Mertxe Aizpurua ere gonbidatu izango dugu hemen platoan bertan, gauza asko ditugu berari galdetzeko. Aizpuru andereak argituko ote dizkigu inbestiduraren harira Madrilen sukalde kontuetan zertan dabiltzen? Bihar horretan ahaleginduko gara, asteburuan beraz kolpez kolpe lantalde osoarekin martxa betean, eta bagoaz, eta izue, sorpresa gaurko abestia, tira, bizitzago ez da izaten erraza ez da, triste edota erdi pozik bizitzeko aukera, bibide, gabon pasa, bihar arte. Nora itzuli Emaidazu eskuata goazen biok portozik Mundua iaioko da bihar goizik Bizitza da bakarrata ez ditu bibide baizik Triste bizi gintezke